Kaixo lagunak, askotan esaten dizuet, ez dudala batere ondo abesten, baina uda hontan tutorial batekin ibili naiz, eta uste dut asko betu dudala. Bano joa lagunak. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik. Ai ama, ze harrapatu indiazue, bakizuen nien naizela izan, bala saion, hortxe gelditu, eta 20 segundu barru, esautuko deu, zenena izan dan, ahotz hori. Hortxe gelditu. Kaixo launak, hementxe dezue artista, Aiert Alberdi, ongetorri, zer moduz? Ongetorri, eskerrik asko. Eharra gotzak agena, ze fina, Eskerrik asko, eskerrik Eta single berri batekin ator, ez da? Bueno, atea berriakak edo nola ziok historia? Bai, ustaia bukaeren atarata. Ona, eta arkitaratu denun baiten, o hemen gaude... Jazta, lekudanetan. Lekudanetan, ados. Bueno, zukalden zemuz moldatzeaiz? Ondo, egunero bala, ondo, nik uste bai. Ados, elkarrekin ingo deu miarrai bat, ikusiko zue era berezi batian, eta geho, limoi saltxa bat, eta zia zerba horiek lagungarri bezala jarriko ditugu albuan, maspasa eta gurinda guzti. Ados? Ados. Adi lagunak, zaio, bikaina atorreta. Bueno, lagunak, eta Aiert, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean errezetakin, bale? Bueno, esan deu miarrai ingo deula, hori izangoa, plater principala. Ingo deuna da garbitu, laulo mokatea txukun, eta berezi esan deu ingo deula zeatikan. Ingo deu, bai azenaiua, piperra, eta porrua txiki moztuko deu, goxatuko deu sartaian, eta nahiko gorri da honian illa prez bukatuta, ingo deuna hemen, otarrainzka, laulagako ditugu, gero lomoe jartzeko, baino gainuntzeko ingo ditugu zuritu, eta mamila aragila ingo deu txikitu, barazkita gehituko deu, salteatu pixkat, botako dio brandi pixkat, gero botako dio esne gaina, eta hoi gutxi balitz, gero zuringoak botako izkio. Eta horrekin ingo deu krema antzeko bat barazki eta otarrezka duna. Ze ingo deu horrekin? Gero ingo deu hartu miarraina, igurtziko deu indeun asketa horrekin, kiribilduko deu, otarraizka lagaitugun lagoietako bat jarriko dugu bakoitzan barruan, eta jarriko jo beste nasketana beste goiarakada bat, eta laberatu ingoitugu. Eta labian bukatuko dugu. Hori izango da, miarraia nasketa honekin gehituta. Miarraina otarrazkaduna. Vale. Eta lagungarri bezala, geho plateren botatzeko, bi gauza ingoitugu esan dituzuten bezala. Hemendik aningo deuna da, limoian zuku atea, eta ingo dugu gurina jarri sartaian, botako jo artoirina, goxatuko dugu pixkat, bertara botako dugu ardo txurila eta limoian zukua. Listo. Huelta batzuk eman, lodituko da, eta hori erabiliko dugu plateraratzeko garaian. Eta guarnizio bezala, hemen dazkau. Zia zerbak, ingo deula baitare gurinetan salteatu, pinazi batzu bota, maspasak, eta lagungarri jarri. Beste gabe. Eta aldi berian mingainai da bestuta dana, Vale, venga, ingo jau. Ni hasiko nauk. Bueno, barazkin martxan jarri behar ditugu, baina ni miarraia garbitzen hasiko naiz, eta zu hasiko zea, azenaioa zuritzen, eta gero ingokena lauki txikitan, bale? Ados. Venga, hoi zure kontu, eta gero piperrare bai, betu, nila txortenak enduko izut, penduko ditugu pepitak, bale? Eta honekin ere bai gero ingozu dena txiki, bale? Eta ni mingaina mila. Bueno, eta single berri hau, noiz atera zen du, noiz plazaratu ezu? Ustaiako 28an, kaleratu neben, eta nire lehenengo kantua kalian dauena bai entzunga ilekudanetan eta bar. Ona, eta nondik noa ibiliaiz kantu honekin, oholtza askotan tokatu zaigu da hontan ibiltzia, edo zer? Uda hontan egizazan ibil naiz bastante lasai eta batez beste kantu batzuk eta produkzio jarraiketan apurat lan horretan, eta esate hotzut kantu honekin lanian. Zuzenekoak eta geixo ibil naiz aurretik, uda aurretik eta bar, noia urte batzu ja gitarriak inta joten dutela, Eta hor bai aurkeztu izan dut nahiko holtzatan kantua, omenala behar. Bikain. Kantu hontan, ze topatuko deuz? Alde batetik dakolako
uste dala kantu bat nere sonidua edo nere soinua topaunebena guztiz, osea, dako kutsu elektroniku hau bat edo toke elektroniku hau bat, da atzenean balantza bat nik uste dut elektronikoa eta akustikoan arteko zehoz, eta gero letra aldetik be, ba, ekin dutelako berba beti duten mogura, ba, kritika sozial edo, bueno, batzean danok, danok batzuk, ba, iraketan duen gauza batzun inguruan, eta usten hemen momentu okizazala nire lehenengo abestia izateko. Plazaratzeko. Eta abesti hau, noiztik anatea, bueno, zenbat kostatu zaiz plazaratzea, zenbat denbora honeiz tuneatzen o txukuntzen abesti hau ateatzeko? Ba, izazan, urtarrietik edo urtarria otzailan hasi nintzen kantuak lanian, eta ba, nik uste martxorako edo geukala, gero detalle, eta hola bukatu guztaia bukaeran. Bueno, eta hau guztia, nola hasitzan, nola hasi guan nire ibilbidea? Basekiat lagozetik pasa izela, basekiat... A ber, kontatu gu pixkakiti ibilbidea txikitatikan. Bueno, guain dikan gaztia, aiz, Zenbat urtetxo askak? 18. Ona. Ba, hasi nintzen poliki txikitatik hasi nintzen musika eskolan eta bar, haurtzarotik. 4 urtekin hasi nintzen gitarria joten. 4 urtetxokin? Bai, 4 urtekin musika eskolan. Ona. Eta gero poliki kantuan, baina 12 urtekin eta bar, hasi nintzen komposaketan, baina nire kantu propioak eta bar, eta hortik aurrera, ba, herriko holtzatan, korotan, ez dakize, eta hola hasi nintzen apura musikakin harremanetan. Eta orduan ja esan nuen, hemen nire kantu atea berdila, nire single bat, eta hor atea guan orduan, ez da? Bai, gogotxu nuen ja izaz. Nola izan nuen labozeko historiori? Kontatu jak nola eken, nola sartu behar dan horrean, nola sartu zinan, nola izan zan, ez dakit, hor pentsatzen kastinak, historia, danetik pasa behar zango zenun, ez da? Ba, bai, egisa zan ez zuen ere planetan programa batera fatia. Baina... Sortatu zan? Bai, primia behaldu nostan, ez dakize, ba, handiok 13 urtekin fanitzen, oza, enukan, handiok atzenean ebien, ba, ume bat atzenean jolasten da bilen mogura, ba, ara fanitzen, eta... Nik brometan hartu nuen, hasi nintzen poliki, nik esatenen kastiak enebela pasau behar, eta atzenean egin nintzen. Txirrikitxarra, aurrera, eta egia finalean iritsi zinen, ez da? Bueno, baina behintzat telebistako fase horretara bai, porque aurretik baduz beste kastin batzuk, aunque telebistan ikusi audizio horreik kastin bakar mogura, baduz beste batzuk eta bar, eta bai, neu beharrikuta batu nintzen egisa esan oraino ahi hau nintzen. Ona. Bueno, eta ze esperientzi izan nuan olako programa bat, telebistan, saioa, hiriburu ondira gun, nola izan nuan hori guztia? Ba, atzean 13 urtekin... Barcelona, Madriden, onu izan zen hori? Madriden, gara iken da. Bartzendozu dana joku baten mogura, baina egisa da, ba, apurat ikusten duzula txoke hori ez, espero dozunakin edo ikusten dozunakin etxetik, eta gero benetan realidadia. Ni betzate oso esperientzia positua izan dela, baina bai konturak eta zera, geixo konturak eta zera, eta zera konstientia hau telebistak zela funtzionekin dauen, eta... Eta ze irutitzen, ze topatu guan, zerrek txunditu zian gehiena? Ba, egisa datzenean zupentzau, doiala, osea, Andalutziako ez da egize lekuanetako umiak kantailera. Ordan atzenean da, kampamentua demogura montailen da egun horreitan, grabaketa gunetan, eta ordan bai izan oso divertido, ¿saben? Porque denporan zeusen grabaiken, zeusen kantaiken, gentiakin batzenean musika guztaizeko zure moura, eta hori, atzenean denporana divertiken. Eta gero, sorprendiu, batzenean konturakita zarela telebiztia dako, bueno, etxetik guztosuna beti ez da la realidad, ez dako ez izan eso ba ez okerraua, baina ez da la realidad. Gauza batzuko beha eta besteko okerra, ez da? Danak dindu zela. Hori da. Vale, orduan, eta gustatu zitzaizun historia, eta horrek bultzadat eman zian nire historiakin jarraitzeko, edo zen momentutan egon orduan? Bai, nik uste horrek bai monostala bat, eta tabla asko monostan atzenean, holako holtza batera egotiak, gero beste estenatoki batzutara egoteko impulso hori, edo ez dakit musikakin jarraiketako gogo hori. Eta atzenean izan zanetako be, lehenengo gauza potentia iken ebena musikan, eta holako holtza batera egotia. Ordan bai monustan, bai, injarra. Zesate ziren lagunak, familiak? Ba, ziren sekretu pianekoan gabe. Bai, Bai, porque hola izan bizan, eta bar, eta urten zanean, sorpresa hundixan, ondako, porque inoiz ez dote esan gura izan dutela programatera fan, edo, eta etxo eneben, ez dakit.
Enintzen fango inbeste programa batera, hola, musika programa batera parte hartzera. Baina, bueno, momentuan sorta duzen, eta danondako sorpresian, nitan harriku nintzen, jentia geisha. Geisha esan. Bueno, eta basekiat, 12 urte txokin, ja, ire lehendabiziko abesti jaia atea guala, ez da? Baina guztiat hor gelditu guala, ire logelan, edo kontatu ja pixkat histori hori. Bai, 12 urtekin hasitzen apura ja, konposaketan nire kantu propioak, eta, bueno, batzean hor konposaketan duzuna, izalek, edo zer gauza. Baina, bueno, bai hasi nintzen apruat sortzen, nire propiotik, eta orduan, horra nintzen nire lehenago kantua, baina etzan kaleratu ez zebe, simplemente komposatu nuen, eta etzan urte nire logelatik. Eta inoiz ez da kaleratu, inorrek ez du entzun gabesti hori? Bueno, lagunen batek, igual, hola, brometan, no momentu batek. Zertaz itxan letra hori, ze abesti guan? Abestuko guan hemen guan pixkat, pusketa bat? A ber, gero kanta uneben bat, gero ineben bat izan zen Amana. Bai. Amari komposatu notzala baita, 13 urtekin izan zela. Bai. Eta hori bai abestu izan do testan, eta gura oso zatitxoa jokotzut. Venga, barkatuko jau, eta hori angelan utziko jau, eta abestu zak 13 urtekin atea guana. Orduan bestia estek nahi abestu, ez da? Bestia angeatu izela. Angeatuko, vale. A ber, zatitxoa kantakotzut, Estribilloa, Naeken dana bota. Argitu nazazu bidea, momentu ilunenetan, besarkatu nire beldurrak bidean galtzen naizen bakoitzean, urruntzen naizen egunean, itxaron hor badezpada, bokoan izan betirako gure isla ama. Artista hutza, sí. Eskerrik asko. Ai, ama, barraino sartzeken horietako ahotza, ona. Egia esan, berezia eta ire ahotz berezia daka, egia esan horrek ire nortasun ematik, ez da? Jo, eskerrik asko. Eskerrik asko iri, hemen izateatik, placer bade guretzako. Egia esan, holako programa baten egon da, eta holako artistakin, da holako jende berezikin, horreke bai, ire ikasteko modu aldatu zian, o ire ikuspuntuak ere bai aldatu zizkian, edo... Bai, atzenean bai izan zen, aprobat, kulturalki izan zen, aniztasun gehiago ikusten dozu, leku ezberdinetako jentia, bakoitza bere txetik, izateko modu asko, eta musika bizitzeko modu asko. Jentia igual doiana programara geixau, igual badakila geixau telebistara doiala, eta dakola helburu zehatzo bat, eta bestatu, doiazela, inozentziatik edo... Bai, eta inola itzan? Inozentziatik. Bai, batzean, ni faten itzen esatotzu divertikera, eta horrek ekarten ostan danakin. Hau zela zauztasun mosteko arkatu piparra. Hori ere bai fina moztuko jau, hau bezala, oso ondo. Aurrena pepita horiek endu, ni batzuk utzizkotela, hor kendu, gero hor dazkaken saborrak hor bera bota organikoa, eta jungo haitu. Eta beste saio batean ebai ontzea, edo hau da hurrengo zure saioa? Ez, gero gonitzen, danbaka musikaleiaketan, oina zaroan hori nahiko reziente, eta hartan, publikoan sarixa finalea jaunitzen eta publikoan sarixa irabazin eben. Baina, mazke telebista programa bat, bai emitilen da gero goienako kanaletan eta beste zenbait telebista kanaletan, baina zan zuzeneko zan estenatoki areto baten astero kontzertuak eusen, eta orduan zuzeneko emanaldizak balorekin zian. Ona, eta segertatu guan hor? Finalera pasau nintzen epaimaian balorazioatik, eta gero publikoan sari zeira bazin eben. Gero eruan nostana, kantuanen single honen bideokliperako sarisa hori zan, bideoklipa grabaitia. Osa, sari jagoan igabesti horren bideoklipa egin alduala. Hori da. Eta horrein YouTubeen argitaratu geben horretxatik kantuanen bideoklipa, produktora batekin nina, abao komunikazio taldiakin, eta bestalde beste kantua entzunga beste plataforma. Orduan, txintxilika dago, ez da? Bai, lekuanetan bai, Spotify, bai... Paso emango jo, eta ikustea, guazen ikustea. Artista hutza aiz, Eskerrik asko. Artista hutza aiz, ona. Aiert, ona.
Bueno, eta hemen txegoaz, behitu, barazki martxan jarritugu, piperrak ebai botaitugu, hau garbitu deu, bagoaz txerrik itxarraka. Zezan benean, eta zuk zei ikasten guain, musikero bezala, hortaz bizizea edo nola zabiltza? Ontsen abil, bueno, oin lehenengo gunak unibertsiadeko lehenengo hilebetia... Bale, unibertsiadiana orduan. Hori da, bai. Zei ikasten zabiltza? Bueno, gradu bikoitza, soziologia, gestio publikoa eta zientzia politikoa. Bale, nun aiaiz ikasten hori? Leioan. Leioan, bale. Ondo. Orduan buru belarria, no? Bai. Arratzaldetan ikasketak egiten, o arratzaldetan musika egiten, ose biltzea. Danetik leixat, bale. Danetik, baina... Bueno, ikasi aste unian da musika aste burua gutxi, Hori da. Bueno, eta gabetan. Gauetan. Pixka bai. Ondo, danai eman bertzaio egia zan, goxatzeko bizitza hontan. Bai. Bueno, ezin begua hor, piperrorire bai bukatuko txikitzen eta bertara botako deu, eta ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo gea bitartian, bale? Ados. Eta jungo gea hori joa. Eta hori joan dao bodega katxina. Eta ikusiko zue, handao fenomeno bat, nire lagun Iñaki, eta kontatuko igue arraia munduak nola dian. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, hemen gaude Orion, bodega katxinan, eta, bueno, nik izenet Iñaki Zendoia. Bueno, Joseba eta biok asko ezautzegea. Eta gozatxo bat, bida, hemen bertan harrapatutako arraia dezkau, arraia ezberdinak, eta, bueno, ingoetena aholku batzuk eman, arrai bakuitza, parrillan nola erre behar dan. A ber, hemen dauzkogu inguruntako jatetxe denetan gehien saltzean arraiak. Bakizu ze suertia dan produktu honekin lan aitia. Bueno. Hau da kristo marabila. Beira, hemen dezka bisigua. La. Eta bisigua hau da gehiena saltzeana. Gio arrai haude, hemen dekaten arrai hau, da modan asko sartzen. Hau da arrai reia. Eta da arraia, bisigua oin zapore gutxiago deka, baina da oso zapore fina. Bertan dekan aragia da biunago bezala, bale? Oso ondo. Hau da, rodabailua, eharra tamaina. Rodabailua da arrai bat netzako deskala zapore ezberdin asko. Hemen goiko parten, hau egotea uran azpi-azpin ondarretan jata izkutatuta, eta begia bakarrik ateratzaio. Eta orduan, beak nahi duen zerbejan, atera eta janitu. Eta orduan, nola hau, egotean ondarran kontra, badeka azpia gelatina biuna. Orduan, arraia jaten azteganen, honedeka zapore bat, itxasoko zapore gehiago ezela, eta deko gelatina honek kriston zaporea ematiola. Gelatina, biuntasuna eta zapore harra. Hemen dekau, bueno, rodailuan antzekua izango litzake lenguatua. Lenguatu honek, ja da pixkat gogorragoa. Jendeak esateu, jode, hemos comido el lenguado y parece que ha salido demasiado seco. Ez da sekua, berez, da, aragila da gogor xamarra berez. Da aragila gogor xamarra. Eta deka bere gelatina bai, Nei, me encanta lenguatua. Itxaskabra, arraia hoiteuna da, hartze dugu, eta parrillan ez dugu jartzen itxita. Iteuna da, barruko ezurra kendu, eta zabalduta jartze dugu porque da, berez dau, aragi gogor xamarra da. Rapean antzekua da, gogor xamarra da. Baina oso goxua. Gaina marisko asko gateu. Hemen dekau bisiko bat, eta nola antzen baten dio, freskua dela. Begiak brilloa eukitzau, Eta freskua ez balma da, brillotasun hori jungire zaio. Koloriare euki berdu, gorria eta grisa, biak ondo bereizteko. Eta oso importantia, arraia tripak endu ezkio, atera berdu, buru eben ingun hortan, kolore gorritasun hori. Bueno, hemen dipizkatea, parreina jarriko da bisua, dole? Iñaki, jauna, gora katxina familia, egia zan, ze ona, ze madakien, ze maitasunekin tratatzen dezuen produktua, eta ze baskai eharrak ematen zuen. Hau pai, eta irrikitan gitzaudek bisio hori nola amaitzeken ikusteko. Aber, parrilla hortatik nola teatzean. Bueno, hemen inbiar deuna da. Barazkik, ja, ikusezue, kolore hartzen hasi diala, eta hemen, inberdetena da, otarrainzkagoek garbitu, gorputza txikitu, berta gota, gero brandi nata, eta zuringua. Vale, eta hil lagundukoiak, ingo deun esan deu limoian saltxa, ez da? Orduan, limoian saltxaiteko, ingo ekenadek, limoian zuko atea, baino zuko atea baino lehenuo,
birrindura ere bai ateako jok, bale? Birrindura azalatik ateako, bale? Azala kenduko jo pixkat, eta hola gero sukaldatzen deunean, azalak bai botako jo eta zapore emango jo bai, bale? Horrenak azalatea, eta gero suku guztia atea. Eta ni esan bezala, otarraizkak garbitzen hasiko naiz. Garrantzitsua, leheno geratu zaigun miarra ja, oain atako zaizkiun otarraizkan buruak, oidana gorde, arraizo paear batiteko, Sekula ez bota hoi basurea, zeatikan, geho, garesti da hola janaria, biharko afaia hor dao. Bueno, eta jarraitu inbiar deu. Goiza, truko bat esango izut hor. Hemen inbiar deuna da, behin pasa eta biratu. Behin pasa eta biratu. Zergatikan? Beitu, guaina akutuko izu launak. Hemen, bakarrik horilla hartu deu. Eta txurilla amargatu diteu pixka, bale? Ez zio kuido ikan. Jarraitu horrela eta horrela bukatu eta listo, bale? Orduin bere, pasa eta giratu, bale? Bueno, eta aldi berian, mingaina eman bertzio gehiago, gaina mingaina zegoela hemen, mingaina eman bertzio. Bueno, eta ire helburuak hemendik aurrea, no abeiraoz, ze helburu dazkak? Musikakin jarraiketia, musika kaleraketan jarraiketia nere propioa dana, eta gero zuzenekoak inazte ja formato honetan, ja formato elektronikoa baten, eta beste ez bakarrik akustikoan. Zenbat single dazkak iriak ja prestatuta? Esan dek bat kaleratu ekela, baina hori goltza jutea izenian, zenbat single dazkazu zuriak, eta ez dakit bertsioak ebai abazten dituzun, edo zer dinten dezun? Egizia esan, zuzenekorako nire abesti propio pilo bat abesti jut, amaika edo, bai. Uniko, gero sartzen jut berzino batzuk edola, porque asko usta isat sartzeia eta abestia berzino batzuk ustot oso, ez dakit, oso diferente egin dobela, eta hemen izabik dobela asko. Baina kaleratzeko ontxe, beste batekin nabil banaka poliki abestiak lantzen. Bikain, eta diska bat ateako genuen batian, edo zeo-zeola, diska oso bat, edo? Egizia esan, ez da unere... guztago izaten jarraiketan musika kaleraketan, baina ez dako telburu moura disko bat... Ez dago proposamena horrela, bale. Hola pasaiten bada, eta zehose kontzeptuala sortzen bada, edo ez abesti bilduma bat, bai, baina bestela, abesti individualak eta musikia. Ze estilotan, ikusi duen bideoklipan estilo hortan jarraituko dana, edo ze estilokin kudeatzen dek ire... Alde batetik dakot bai balantza hori ez, akustikoan eta elektronikan arteko hori ez. Eta bai guztago izaten purtsu bat bide honetatik jarraiketia, baina akustikotik behazko dakot nik, eta hori begurot kaleratu, eta ni nire gitarra batekin beholtza baten gainean ikustia, eta... Osea, bakarlari gisa nahiko ekibilitaldian baina, edo zein dekire proposamena? Osea, igual bakarlari moura ez, baina bai talde batekin ez dana beti, kantu dana repertoizio dana ez dana elektronikoa, igual batzuk ni bakarlari moura jot notena, eta bar. Zentzungo jau ire abestitan? Nik uste dut, danok jendula berba atzenean abesti propioa dianean, danok jendu berba gure... Bere ganatu pixkat, hori da. Eta gure gauza propioan inguruan urtetexakun. Porque atzenean ni behintzat musikia sortzen dut bihar batetik. Zoze kaleratu nahekelako, ire nahiak esan, edo ozein da bihar hori? Bai, eta ez bakarrik nire nahiak eta nire... ez bakarrik kritika baten edo hori esteriorizaik ere aldera, sino... Baita, behar propio batetik, nire atzenean terapia moura, oso klitxesun egin dago, baina terapia moura atzenean da... Eta adibide bat jartzeko, adibide bat letraen bat ire abestiena? Hori, askotan egiten da berba, nik txikillatik ikusi duten edo pairatu duten gauzan inguruan, horrein kritika bat inez, edo amorrutik, batez amorrutik aski dazten dut. Bai, Bueno, hemen gaude, txerrek itxarraka, eta ingo deuna da, leheno bideoklipan pusketa bat ikusi deu, eta bagoaz, beste pusketa bat ikustea. Guazen area. Zutani, korapilatutan ondaitean, nork daki, omen Aiert, artista hutza aiz, Ai, ama, ze artista izen, ze hobeto zan da, Egia zan, eta hau guztia. Hau barruan eaman berda, ikasi aldain fina izaten,
Bueno, nik uste apurtxoa bixak. Bai, Bixak. bakoitza, baina, bueno, gero, bai, atzean, zu txikillatik ikusitakoak eta bar, bai, egin dau disiplina baten, edo, bai. Bai, eta barruan dakakena, bueno, danok aldeu ikasi. Gio da, o jutegen Hori aurrengo da. mailara, o igual bigarrengo mailan gelditzea, baina danok aldeu ikasi behintzat, ez da? Hori da, bai, ikasi bai. Ikasi, bai. Hain fina izan, nahi kostako zitzaiten dizente. Bueno, eta izukaldean ere. Labana ondo moitze, gaure ondo ibiltzea ez da? Ze, azte burutan zeite, tabernan batian lana, o zukalde pintxe moguan, o ze? Ez, baina, bueno, bai, gizia esan txikillatik eta amak bai iken daulan sukaldian eta hola. Vale. Eta ordan etxian ta Sukaldaria da bai. bea? Bai, eta ordan etxian ta bai ikusi izan dut asko sukaldian inguruan eta bar. Eta moldaikin naiz, osea, naiz, ez dakit hemen hola errezeta raro, hola espertorik ite, baina bai, basikoan eta gunerokotasunean bai ondo moldaikin naiz esan. Eta zesan berdian, zu esan dezu, zaudela lehioan, ez da, ikasten. Bai. Zeitez, goñatitik junda torri, o han bizi zea, o nola moldatzen zea? Han bizi naiz piso baten Vale. bilagunekin. Bilagunekin, hor tokatuko, taperrasko ematituk, o tokatzen zeik zukaldatzea? Ez, bat emat bai eruaten dut, baina gisa esan, enaiz gehien eruatetena, bai sukaldaketan do bastante. Ze zukaldatzen dezu, nola iten dezu, nola kudeatzen dezu hori, a ber, nola iten dezu, txandaka, bate garriku hain, bestiak erosketak bestia prestatu, batzuk sekula eserrez bestiak dana, kontatu zak. Gure kasuan egisa esan, dau pixuki bat, ez dauela, etxako labape guztain sukaldaketia. Hor da, gehienetan igual ni arduraketan nahi sukaldaketan eta bar, eta igual pixuki dia fregaua sarturaketan da, o... Zeo zein inbiar da, batez Olako bazuiten bestia inbiar da, hori garbi dago. Ona, orduan, eta zein dituk ire errezeta izarrako, ze guztai zei gehienak sukaldatzia? Esatek, bueno, pixuki dia da igual ez, baina igual, gonbidatu badator. Zeo ze ikusi behar dugu, ze prestatzen dek, hola? Igen du, daku, bueno, ituria da hartu du, zeo ze bere semiunian eta samurra eta hola, igen du takuak, takuak sukaldatu, eta igual piparrakin bete, edo... Bai, barazkiak, tipula, piparrak eta... Barazkiak, aragio ganua, lo que sea. Bai, oso ondo. Vale, Bueno, hor... hor... Ya está. Vale, hau garbitzea, Listo, hau listo dakak prest, Bai. Vale, hau bota hor behian organikoa, eta... Etxekia, beste abestitxo bat botako eken, guain? Vale. Bai, Vale. animatzea iz? Venga. Venga, gitarra heldu, eta nik hemen inbiar detena da, beitu. Bat, flameatu ingo dugu hau, hemen brandila botako deu, berotzen danian zua emango jau, vale? Baitu, hartu diguzua, oso ondo. Behin, zua hartzen dunean esnegaila bota, vale? Oso ondo, ni uste torrekin nahiko. Eta guain inbiar deuna da, zuringoak bota. Eta bitartian, aierte jentzun. Ina ekenian bota, ire zaiongo baituk. Kontrola galdu dut ja, ez da nire erruka baina, aserre zaudeten nirekin, hori posible alda. Zu bustize sinetxiarren, saiatzen naiz neuain beste zertarako jarraitu, ez banauzu besarkatzen. Ze finaiz. Pusketa txikikila kantatzizkiak, azkenian patozua kantatu berko jak, ez da betiko guak ingelditzen auketa. Bai, gero zua. Bueno, hemen gaude, esan bezala, hau utziko dugu pixka murrizten, zuringok botako xio, hemen neon banatzeanik joan zuringok gorringotatik, eta bitartean jungo gea Iñakin bila berriro. Katxinara, eta guain bai, bisigua parrilan ikusiko dugu. Guazen bertara, hemen gatuko naiz nik gorringo banatzen zuringotatikan. Ailatu da momentua bisigua parrilan jartzeko. Zein ingo dugu? Ingo dugu da, hartu kutsillo eder bat, eta bizkarre zuen egingo jo, korte bat. Hau da, gandorreko, bizkarrezeko tokik zabalna, aragi gehienea dagoen tokia. Eta hemendikan hartaka, bazartzen zaio parrilako berua, eta geho, bai, arraia irikitzeko garean, erresago irikitzea. Eta orain, bisigua hartuko dugu, olioa hemen, masaje ederrat emago jo arraia. Eta bain, ingo duna, gatza hartu, eta gatza botor da, euria bezala botor da. Xerimi bezala, Oso importantia gatza danen ondo zabaldu dagotia, eta ni beti izatet, bota berdala gatza,
euria bezala, Eta bain bizigua, parrilan jarriko dugu. Ni beti izatet oso importantia da arrainak bere altura eukitzia. Porque altura gehiegi manezkeo, arraia egozi eta ateatzea sekoa. Orduan, arraia inberda, erre, asadu euki bertzaio, Eta asadu hona mateko importantena da, parrilan urre xamarrean jarri eta ikatza pixkat mututa, ja kriston potentzia hartu. Bizigua ja parrilatik atera deu, eta oen parrilatik ateratakun importantea da. Bizigua lasai utziko deskantzatzen. Trapotxo bat jarri gainen, eta hola lasai utzi. Eta hemendikan 5 minutu hola asirikitzen. Ze pasatzea, normala egite duk, bizigua gutxi inda jartze du parrilan, eta gustatzeko barrua punto rosarekin atatzia, gutxi inda atatzia. Orduan, jarri eskeo, bizigua parrilan, eta gutxi inda atena ezin da iriki. Porque gutxi eginda dago, baina utzi eskeo reposatzen, gainean zerbait jarrita, bere barrun nola ekan bere berua, bea bakarrikan jutea despegatzen eta goia ezurra errexarrezkentzea. Ze busaina? Bueno. Bera. Zeman eta demora gehiago buelta eman, eta loriago. Ikusi ze polita. Eta hemen dekau bizigua, ja bukauta, bia ze pintadekan, txuri-txuria, bere bizigarrekin da guzti, bere gindilita, bere baratzuriak ebai. Hau bakizu, Joseba, agur bat, bale? Eta etxean praktikatu da, noke? Venga, urunguarte, eskerrik asko. Iñaki jauna, artista ultzaiz eta ze itxura bizigu horrek. Aier, tirekin ez, baina iraitata nahiak injon berko nauk, ez da? Bai, Mekatzila, barazkiarrak ditu ere bai. Area junitzanean behin, onto batzuk parrilan, hola, barazkitxo batzuk intzien, degleku bat, etziaten ahun, animatzei zuet jutea, goxatu ingo zueta. Gu gurean jarraituko deu, enbendakau, miarraian saltza, eundoko itxura dakana, ingoetena da. Bertara atea, zuringokin naztu, miarraiak kiribildu eta laberatu. Baina hoi baino lehen, naek jarrire bai, limoian zukua martxan, alde batetik, eta beste batetik, ziazerbak salteatu behar ditugu, eta gero pinaziak eta maspasa botako ditugu. Ingo zu gauza bat, betu, aiert. Hauek txikitu ingo ditugu. Nahiko txikik dira, baina ingo zuna da, betu, nazula gana hundiakin, erditikan edo hola moztu, bale? Hola jutea izmozten, tak, eta hola pixka pusketa txikiago topatuko ditugu, bale? Bale, oso. Venga, hoi zure kontu, hau martxan, hau ere bai, eta galtetu inbernian. Dakazu, Luka artista batena. Luka hau zer da? Gustatzen zaizuna, gehiena, zebai artista moduan pixkatu Luka zaindu inbiar dezu, edo nola dikoa historia? Keba. Hau da, nire izatean parte. Zure izakera, ez da? Hori da, eta gero, artista izateakin ez da, ez da helburu batekin sortutako look bat. Estetika bat, edo, da nire izatian partean. Vale. Eta adibidez artista izatiak edo hortikan ibiltzea, telebizten bai, irikitzi izkiken, izateko era, o ikusteko era, o esatezu, egia esan artista bat izan, da txandal normal batekin jun holtza gainea pixkat, bai, behar xarma pixka jarri holtzan, ez da? Gero artista, gero nire estetika horrek artista baten osotasunari eragik xau, gurotut esan, estetika importantia da niretako, ni da gauza balorekin notena artista orotan, edo zein artistatan, da sozetan fijaien izena, porque ustot, dala baita beste bide artistiko bat espresaileko zure ure burua. Baina nire kasuan horrez gain, bai da nik egunerokoan dakoten estetika bat. Vale, iriadek, eta gero goltza etortzen zinen guendik eta gorago etortzeiz, o ja? Bueno, bai ukino gauzatu, baina gutxi. Bueno, eta zure kontzertua. Zein izan da zure kontzertuikola berexiena edo eman dituzunetatik batekin gehiatu berko bat zinean, bat errepikatu berko zen, nun noa jungo zinean? Izan, iraian ineben bat Iruñan, Musikadas deikutako festival baten. Musikadas? Musikadas, Zentralian, Sala Zentralian. Bai. Eta, bueno, zan
ban antolatutako festival feminista bat, eta egia esan oso soberezia izan zen, holtzatik atzenian zentralian jotia placer badalako beti, eta publikoatik eta oso entregauta belako, eta benetan formatu berri bat estrena une benan, elektronikoa, eta ordan oso divertigarria izan zen, eta oso berezia. Eta adibidez, lekuen bat esatezuna han gustatuko zitzaiten jotzia eta hordakak? Handikan etzei tokatu jotia? Gustaguxaken jotia gisa esan Bonberenean da leku emblematikoa, eta gustaguxaten jotia antxe. Ona. Bueno, hau ikusizu nola potoldu zaigun, harto irinak iteun efektua, eta guain bagoaz zukuan bila. Zuko dana botako jobe bai, vale? Eta gero oso potolo gelditzen bada, ur pixkatekin badakau pixkat aligeratzia, baina ni usten dut hau, behitu, potolo zeon, bota dio limoia, eta baiztu ze testura politakin gelditu zaigun. Vale, hau utziko dugu batian, lasai, eta hau dena, martxan daka, hau listo. Eta hemen inbiar ditut, miarraian lomok bildu otarraizkakin barruan, eta labea dijoaz. Bueno, eta aiert, beste artistekin, ni baketa artista guztik beti biltzizatela, bai batekin, gio bestiana, seguru kolaboratuko zendula baten batekin, o baten batek zurekin, edo ez dakit. Gizasen ez da, bai da gauza guztago zetan ikia, porque atzea musika partekaketia bada buen gauza errentaikoat, baina ez dako toini zemni kolaburuan, zaten dotenik, gurot artista honekin kolaborau, ez. Egisa esan usteot oso garrantzitsua dela, oso importantia dela kantua topaitia, bison artian edo irun artian edo kolaborakin duen artiston arteko... Identifikatuta sentitzia denok, ez da kantu horrekin, ez da? Sortze prozesua edo batera izatia, edo... Baina bai, apurat aman komunian jartia gauzak, ez izatia abestu eta jazta, porque hori ez datzen abesti propio bat, edo ni behintzat ez totola ulerketan. Claro. Ados, eta badakak norbaitekin esan dugu, gustatuko zizaiten honekin abestia, o beste honekin, o beste arekin, edo. Egisa esan oin ez dakotola, bai dako Euskal Panoraman gaur egun, guztai izaten artista, bai oin berriro etapa berri bat edokin edo hasi da izaro, ez dakite ikusen. Eta pila guztai egin dauen, Laia Intziarte, Neomak, dauz artista pila bat asko guztai izatena, eta gero Merina Grace Hoff tal, baina ez dakotola bat buruan zate dutena guztot, kantua topaitia dela, eta horrekin aurrera itia. Vale, ni hemen nahi nau burrukan miarra jonekin, mati bizi kantziokela, Manikoa, hola, jarri berdet, itxin biardet, eta otarrezka barruan sartu. Vale, hola dakau, aurrenengua, prest. Eta hola inberda ditut, laurak. Azala nahiko gorra izateuta, Hau inberde borrela sartu, eta hola jarriko ditut, laurak txukun. Bani joa beste baten bila. Aurren egiten den naztu, barrutik ja ondo zikina egoteko, zikina baino goxua, eta geho, kiribildu, eta barruan otarrezka sartuko jot gero. Bestela teite zaiteta. Vale. Bueno, eta aiert, zea india zure ametzak, non nahi dezu bukatu? Ez dakit ikasketak iten nahi zeana horretaz nahi zuin da hau beti hobi bezala mantenduta noiz behinka goxatu, edo zure helburua da musikero totala izatia, edo nola ikusten dezu? Ondiok helburu bat ez dakot, uste oso zaila dela atzenen 18 urtekin, eta, edozin momentuan, baina helburua jartia. Baina bai, usteot nire helburutakoa dela inoiz ez eukitia helburut bakartzat, musikati bizitia, porque uste datzen aldixan... Arazo badaka izatea horrek igual, ez da? Gero ez, sortaikin bada oso ondo, niri pila guztako izaten, baina bai ikusi datzen aldixan, dauela jentia oso fokalizauta musikatik biziteko nahi horretan, eta ulergarri da, ze musikia lan duin bat izan biko litzake eta bar, baina bai, ustotatzean musikia jarraitu dagoela beti mubiten gure barniak, ez? Izatia bakarrik helburu eukitia horti bizitia edo... Emateu ez bazu hortaz bizit, ja barru horiek ezin dizkizula moitu, ez da? Hori da. Baina barruan moitu inbiar ditu hortaz bizi edo ez bizi, ez da? Hori da. Ulertu dat. Ondo, sukaldiak inberdina, sukaldariak ez baseat ere, etxian sukaldatu, goxatu, eta esateguena, ze garrantzitsua dan, zu maitezuneik baskari erba prestatuta goxatu horrekin, ez da? Bai. Bueno, hemen borrokatu naiz, jarritut miarraiak dantzan, eskua harritu berditut bain, vale? Eta behin, eskua harrituta gero, ingoitut hauek ondo jarri, bakoitza bere lekuan, bat hemen, bestia hor, hau hemen, eta bain ingoetena da, hartu goiara bat, gainetik botako jot bakoitzai, hola, goiaraka ehar bat indeun nazketana, vale, eta bale, laurak listo. Lauak listo azkau,
hau ingo deu, horrelaxe, laberatu, eta ikusiko zu eze gauza fina prestatzen egian. Bale, bagoaz, honekin labera. Hau, 7-8 minutuan listo eukiko deu, Hemen dakau, 70 graduta, hemen dango jo play, eta hoi martxan dakau. Eta bagoaz hemen, zemuzu horrekin, Ya está, listo. ezin, artista utzaiz. Bale, ningo etena da, beitu, hemen emango jotena da. Ziazer bauei, labankada bat, horrea sartzeko tiretan inda, eta... Ne gustatuko zitzetena da iribentzkak gehiago entzutia. Aber, abesti oso bat botatzei guken. Aiert? Bueno, a ver, bai. Bai, neu pozik. Vale. Nere propio bat kantauko zut. Nire propio bat? Bai. Ona. A ver, Hauek, martxan jarriko ditugu hemen, baita ere botako ditugu hemen hauexek, eta nola ez, pinaziak. Hau dena batea, Halko genuen egozi pixkat, zehazerbak, egozita hoteko, baina nola esaten dian baby, diala gaztiak, salteatutare ondo gelditzen dira. Hau kenduko dugu emendikan, hau emendikan, eta ingo deuna da, aierte entzun, arraia bukatzean bitarzian. Ezin hobe, naeken nian. Mindu gabe esan nahi dizut barnetik nor zaren ikusten zaizur unetik biura horrekin betiai ezberdin begira guztiak atzetik ez dakit nolagin izan ezin nabil inork ez ditau nolaekin irakatsi ikasgelako neskengatik auzoko atxoengatik herriko atxilotuarengatik hizkuntza batengatik guzti horrengatik gaur naiz zuregatik banaiz hemen ni neu boro bilerdian zuek zutik geldirik begira beti berdin noiz utziko diozue horrela begiratzeari naiz baina negatzen hasian ork moztuko dit gaur garrasia inoiz ezin poduzu eixilarazi herri baten abestia ikasgelako neskengatik auzoko atxoengatik herriko atxilotuarengatik hizkuntza batengatik guzti horrengatik gaur naiz zuregatik banaiz. Artista nagusi egia esan, oioi purdiatan agartzela. Zorionak, eta eskerrik asko iri. Beitu lagunak, hemen txedakau. Limoi krema, hemen txedakau. Zia zerbak, baino arraiai, ni uste pare bat minutu falta zaizkiola. Uste bat eta erdi. Baina, ingo deuna itxoin bat eta erdi, eta guantxe plateratu du. Artista, eskerrik asko. Eskerrik asko. Iri. Bueno, gaurre eharra indio gorkoan eguai. Ai, ama. Bueno, hemen txekarriko jo. Horrela, hemen, beitu, azteko eta behin. Beitu, hemen indeun limoian krematxua. Beitu, hemen jarriko jo, hau sustantzia daka, Limoi zapore harra daka. Jarriko dugu goiaraka da bat, eta nahiko izango da. Ingo deuna da, guain, barazkitxokin, hemen lagungarrire bai, beste goiaraka da bat. Hartuko deu, hau pixka gehiago bai, hau fundamentuakin jamberdata, hemen jarriko deu, bale? Eta historia maitzeko, hartu,
goiara eta sardezka, eta ni uste dut bat jarriko deula. Gaurko platerantzako, bat horrela, behitu hemen nintzaigun flantxokin ere bai, behitu, nola dakaun hemen, hemen jarriko jaure bai lagungarri bezala, horrela xe. Kenduko jau palilloa, txukun gehiatukoa? Bai, igual bai. Igual bai, ezta? Beti hueltaka, Hueltaka errexo ateatzea. Vale, hueltaka indi hau, eta aitak esateziak. Ez egin despistatu, Joseba, perejila jarri jok, horre jaten eman txuk eta guri. Bueno, ba hemen dakao, gaurko miarra ja, eta aier artista jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta diska ateatzeken nian hemen nahi dio ikusi, bale? Argitarazten. Eskerrik asko. Agur lagunak, biarrate.